Fidelitatea gora, fidelitatea bera. Fidel Castroren zaleakote, behar bada. Baina txantxez aparte, azken aldian oso modan dagoen berbaldia dugu. Joanes Leizarragak 16. mendean jada definizio bat eman zigun, haren testamentu berrian. Jainkoaren fedea erraiten denean, batzutan erran nahi da egia bera, edo jainkoak bere erranen konplizez begiratzen duen fidelitatea. Ara, jainkoaren egia ote da fidelitatea? Apur bat zaharkituta geratu zaigu hori Joanes. Egunotan fidelitatea maitasunarekin lotzen da, politikarekin, moralarekin, eta maitasuna ez dago bakarri bikote harremanetan, lagunartekoan edo familian adibidez ere badago. Etxeko animaliak ere maite ditugu, ene. Euskaltzaindiaren hiztegian ara zer dioen. Zor duen zintzotasuna gordetzen duena, azpikerian aritzen ez dena, norbaitenganako sentimenduetan eta amodioan beti bat dagoena. Beti, hitza ageri da. Baina gure arteko harremanetan betirako leial izatea alda garrantzitsuena. Hori guztiz nozio mingarria izan daiteke. Ez baitu kontuan hartzen harreman batek ez duela zertako betirako ona izan. Horregatik, San Valentin honetarako desira. Betiko leialtasuna pikutara. Bueno, ongi etorri kabala saiora. Berriro ere, ikusten da gaur, maite kutxunan izeba, naiz ez horitzen izan azen izan. Otsaian sartu gara, eta otsaia zer da? Maitasunaren hilabetea. Ze ondo ez da, maitasuna, txokolateak hori ondo dago. Eta La Rosa Pamposa. Hortarako gaur, itzengo du filateri buruz, eta hortarako kartu bi kupidotxo. Ongi etorri kupidoak, gaixo. Hemen dauzkagu Usue eta Eraitz. Bueno, zer modu zaudete? Ondo, oso ondo. Bai, ikusten zaizue gogotxu. Bai, zue etorri zara La Rosa, eske Eraitz entzun zunentzat La Rosa baita etorria jantzita. Eske erabaki, etorriko balima naiz maitasunan inguruan da fidelitaten ingurun hitz egitea, etorrer naiz un poco pro maitasuna. No? Hori, bai. Gero ja hitz egingo dugu. Hori da. Aurkeztu zuen burua, jendeak jakin dezan nor zaten. Hasiko naiz. Ni Usue naiz, eta natorritza egita maitasunaren inguruan gaizki. Bale, gaizki ez zuen. Gaizki. Bale, nahiz ozteko handu zuri buruz? Ondo nator. Ondo zatoz? Bai, bale. ikusiko. Gogotxu. Hori da garrantzua, eta zuzemuz. Norzea? Bueno, ni Eraitz naiz, goierritarra, eta, nire bai maitasunan inguruen hitz egiten nator da, egia esan nago pixkat azarre baita. Orduan, ingo du pixka dena nahastu. Osondo. Orduan, gorroto da maitasuna, ekizu gertu edo urrun. Dena bat da. Bueno, eta zozer dakartzue hor eskutartean? Eskuetan. Eskuetan! Eskuetan ez eskuetan! A ber. Nik ekarri dut eraztun bat, San Valentin, ezkontza. Disney Channelekoek zeukaten birjintasunarekin fidelitatea dirazteko eraztun bat. Miley Cyrus, Selena Gomez, Jonas Brothers. Erosi dutela ume bat. Ai ba, azte polita. Maten du baita ere, nola da, eraztunen jaunaren eraztuna, hori politagoa. Ez dut ikusinik hori. Nik bai, baina ala ere esan barra dago garai hori, ikonikoa da, Disney Channelekoa? Bai. Osea, denak zaten arro. Oso? Enpan bidaz eraztun dakagun, ez dugu ezkontzal arte txortan egingo. Eta dena gezurra zan. Spoiler. Porque liatzen ziren denen artean. Claro. Liatuta, eta gauzaturriok egatu ziren, oza, Demi Lovato bortzatu zuten. Bai, gero, tontakeri asko azkenean da hori. Eta hori, horretu ezagun denok, Priyanka Chopra eta Nick Jonasek ume bat erosi dute. Zeba, eta gatzerako denborarik elkarrekin egoteko. Hau da, txortan egiteko zagaten ez denbora, erositu ume bat. Umea ezteko denborako dute? Ez, noski ez dut eraik egingo. Bale, bira, ze polita, hemen dakago eraztuntxoa, hemen utziko dugu. Eta zuk, zer da? Bueno, a ber, nik ekarri izkizuet pastak. Bihotz formako pastak. Ze gaur goizen esnatu naiz supergoxo eta maitasunaren superalde, gezurra da, baina hori gero esango dugu. Eta, gero bukatzen danen jateko, eta hemen utziko ditutola. Ze goxua, nire ja goxea piztu zait. Guazen azkarra bukatzea. Gero hori jango dugu, behaz ondo dira, irut gaitatxo,
Uste diela, zakit, gorriak edo arrosak. Bihotz formakoak, arroxak. Gaur dena gatoz, arroxak. Ni hater. Kontra egin ez torri zea. Hori da. Bueno, eta galdera trampa. Zergatik uste zuek zaituztegula honea? Pues ez dakit. Zeo zeukiko dugu esateko. Zakit. Bai, behar bada, ikusiko dugu, horrentzak izo, da intriga, zergatik zaituztegun. Bai. Bale, oso ondo. Bueno, sartuko gara hon ja, kaka erdia sartuko gara, bale, kakaztuko gara. Orduan, zer da fidelitatearen kontzeptua, zer da leialtasuna? Zer uste dezu, zuk nola zehazten duzu ezeran hori? A ber, nik uste dut fidelitatea dela kontzeptu oso patriarkala eta erabili dela bizitza guztin zeharrez, osea, parejatan, bikote harremanetan, bikote heteronormatibotan, aurrea jarrai dezan gizarte honek, osea da, emakumea nola subordinatzen dugun eta fidelitatea da emakumeek aurrera eman behar donez, kontzeptu bat edo oinarrizko elementu bat, porque gero realitatean gizonek fidelitatea zero patatero. Osa esan fidelitatea sexu harremanari dagokionen, porque fidelitatea baita uste dala kontzeptu bat erabilgarri dela beste elementu edo beste eremu batzutan, eta resignifikau behar dela baita ere beste momentu batzutan, baina izan da modu bat, osea, emakumea lotzeko. Bai. Ze emakumea fidelizate horren ondorio, ze onda etxen dena garbitzen, dena aurre ateratzen, umek ezten, umek azten, dena. Osea, berak indo dena, bere gorputzetik atera da dena, ez? Da, fidelitatea izan da hori lotu eta Goierren asko erabiltzen den kontzeptu bada, katemotzen lotuta dauku, ba hori, katemotzen lotzeko ez, eta beti horreoteko gizonan menpe. Horren Goierrira iritsi izan da fidelitatea oso ertxita. Goierriko bikoten kontzeptue fidelitaten arabera bakarrik eraikitzen da, hori da egia. Bale. Baina gero gezurra da dena, Hombre, baina esan dezun bezala gizonak eta fidelitatea, hori gero sakonduko dugu gehiago nik uste dut. Eta zure ustez zer da fidelitatea? Esan duna eraitzek eta egia da fidelitatea edo fideltasunaren kontzeptua eman dela por hecho, ez? Zer den. Eta denek ulertzen dugula berdin, eraitzi gehitzen, ez? Esan du erabilgarria izan daitekela kontzeptua noski, baino balin bada adostua zer den fideltasuna. Ze denek ulertzen dugu modu berdinean, eta hortik datoz gero mila ronka, mila lo que sea. Orduan, Ez que niretza fidelitatea dela emakumen subordinazioa, eta gukola irakurri degula hori hola bizi degulako. Orduan, horri huelta bat emate balin mazio eta fidelitatea balin bada kontzeptu bat elkar sostengatzeko, ados, porque behar dugu fideltasun bat, ez? Ez bikotekin eta, hori da, bizitzan orokorren, zerbaitekiko fidelak izan margea. Mas que, claro da, hori, katemotzen lotzeko erabilida. Baina hori azkenan dator, zentzu batean, kristatasunetik anera, ez da? Eleno zan, fidelata zan kontzeptu kristau bat, jainkoikoari fidela izan behar zinen, ez bizitza on bat eramateko gero zerura joateko, noski denak zerura jongo gehan. Gu ere zerura jongo gehan. Bueno, nik uste neska gaiztuak hobeak diela, eta neska gaiztuak ez doazte zerura, zerua balin bada, jatea txokolatea egun. Claro, es que a ver. Baina esan nahi duana... Gure zeru propioa. Bai, gure zerura, gure utopiaz, zeru utopiara, ados. Baina hori, azkenak kontzeptu kristau bat, aurreik uste daiteke erlijioak ere zelako mina eragin digun, ez sortu digu kate hori, azkenean ere erlijio kristauak lortzen dorrelako garrantzia industrializazio garaian, emakume viktoriarrarekin, egiten du emakume aingeru emakume hori sortu, eta hortik egiten baita ere katetu ez emakumea etxera. Orduan, zuek lotzen duzue fedearekin fidelitatea? Ez dakit zer ikusia katen etimologikoki, baina nahiko itzantzekoak dira azkenean. A ber, igual bai, baina berez, esan nahi dut. Adibidez, zuek fidela izateko norbaitekiko edo zerbaitekiko fede auki behar dezute eurengan? Niretzat fede bat behar dezu, eta adibidez gure errealitaten edo gure ingurun nik bailotuko nukela utopia batekin, ez? Osea, eta utopia hori gero gorpuzten da asko proiektu batekiko burruka hortan. Zakit, osea, fede bat behar dezu zerbaiten alde burruka egiteko. No, karo, eske fedea da hain kontzeptu hori kristaue eta fidelitatea da baitare horrekin lotutako hain kontzeptu negatiboa irudikatu deuna, eta batez baitar feminismotik ez, horren kontrako burruka bat indeuna nun fedea badaukeun, baino beste zerbaitekiko. Osea, ez fede itxu bat. Ez. Sino, eraikuntza politiko bat eta proiektu batekiko fede bat. Oda, arrazoi batzukin atzetik anez, sinistea ente, existenetan ente bat. Baina sinisten dugu. Claro. Esan nahi dut. Bai. Fedea bada parte bat gurea, ez? Osea, esan nahi dut. Kultura kristauan ez. Ez, baina sinistea guk egiten ditugun gauzetan deitu fedea edo deitu nahi duzun moduan.
egiten dugu. Bai, Bai. sinesten dugu Eta ez iraziko dugula. moditxu batean. Ez. Hausnarketa Edo sakon bai. batekin. Hori da. Eske depende. Bueno, Ja. depende ere, esan nahet, agin ez egora edo pertsonan arabera izan daiteke hori ere, bai. Bai. Baina, bueno, eske, leheno ikusi harria lehenko testuak ez jainkoari fidela, bueno, hori da ederra, bueno, esan beharra dago, bai, monja asko ezien jainkoari fidelak askak izateko, eta beraien artean maitatzeko ere. Monja gehienak, leheno, boierak zian. Hola, Hori pentsatuko dugu. bai, hori jasatuka maitasunaren kakan. Zer, nola eraman ez zuek maitasunean, edo zuen ingurukoek maitasuna eta fidelitatea, nola zehaztu dezuen muga, zerbait zurrun alda, eta garrantzitsua ere bai, betirako alda hori. Ze asko jartzen da, ez, behatzen badezu definizio asko jartzen duela betirako den zeo zer, baina eske betirako izateako hori bai erakate handia edo zurruna edo astuna, Da pixu bat, ez? pisua. A ber, ez dakit, niri iruditzen zait bai, lehen esan detena, denek daukagula ulerkera berdina fideltasunaren inguruan, eta dagoenean pertsona bat ez daukana sineskera hori edo ulertzen dula beste modu batean, egon behar dela denbora guztian korrontearen aurka igerian bezala, ez? Eta, orduan, nik fideltasunaren kontua nire harremanetan ez bikote, baizik eta harreman guztietan eraman dut gaizki. Vale. Ze, nire fideltasunaren ulerkera eta beste ni inguratu nauten jendearena ez da izan askotan berdina. Eske hor askotan komunikazioa, oz da, gak hori garrantzitsuena, fidelitatea leialtasuna bat dijoazuk hitz egiten duzunan arabera, ez da... Baino ez da hitz egiten. Ez da hitz egiten, Hori hori da da. arazoa, baina imarko genuke hitz egin. Hori da. Dela simple, ez? Eski niretzat adibidez, maitasunen ingurun hitz egiten deunen fidelitatea lotzen dugu esklusiboki sexu harreman hori. Afektiboetan ez? hori da bai. Eta orduan, ostras, maitasun harreman bat hasten danen, edo, batez harreman afektibo-sexual bat hasten danen, ez, isilbidez nahi gabeia kontratu bat sinatzen Hori dugu. da, se da por Eta hecho, ez? Kontratu horren oinarri da, ez, fidelitatea sexun eta afektu gintza zentzu hortatik. Baina, karo, behin hortik ateatare eta elementu hori zalantzan jarritare, porque, karo, elementu hori ez dugu zalantzan jartzen, isilbidez kontratu bat sinatzen dugu, baina beste elementu pila bat jaten ditugu, eta esaten dugu horrek ez dute kontratua usten, hau da, harreman pila batetan, bikote harreman pila batetan dago violentzia, dago traizioa, mila modutakok, da ere kriston errespetu faltak, eta horrek kontratua ez du zalantzan jartzen, bakarrik, que te tires a otra. Baina, horretan, aizken hori datorrerek, esatasun adulterio kontzeptutik, ez? Hori da. Baina ados nagoela bat, norbaitekin eratzen zarenean azken hori da, ikusten da, okerre egin duzu, penitentzia, gaizki, baina zergatik adibidez ez dakit, baina da eska marmila ere duzuk esan dezuna, baina edo adibidez asko esan duten, bueno, hain hitz egiten norbaitekin, sasatzen olo kesea, baina sasatzen. Baina hauek ez dira adarrak, bueno, baina, eske, klaro, zer dira adarrak. Zatik, oheratzen norbaitekin dago gaizki eta esan dezuna ez onartzen ditugu jarrera batzuk eta horiek lehertasunaren barruan zaku bere sartzen dira. Galako superpuruk, eta zentzu hortan uste, orokorren gure jendarten badagola ez, kontzeptu hori de purutasuna eta sexua dela zerbait binkulatzen zaituna ondokoakiko, eta izan daike, eta nik uste hori baita onartu behar degula, eta horrekiko baita irakurketa bat inbar dela, baina esken niretzat kontu da, maitasun harremanetan, eta batez harreman afektibo-sexualetan ez, isilbidez kontratu bat sinatzen dezun hortan, inkluso hitzeite bali madezu, eta beste modu batea eraikitzea nahi bali madezu, eta fidelidade hori beste modu batea rekontzeptualizatze bali madezure, berez reproduzitzen aizeana parejokrazia da. Esan nahi dut. Ni ezentzun parejokrazia. Bueno, hombre, bizira gizarte baten nun bikotea izatea dan estatus baldoazeko elementu bat. Bueno, euskaltzaindia onartu ja parejokrazia. Ez que oso da. Da, realidade bat, ez? Zuk asmatu dezu bitza? Ez, irakurri dut. Berderazko testun baten, seguramente. Bueno, bikotekrazia horren euskera garbia. Bai, Sabino ez onartuko. Euskaltzaindia onartu. Baina bai, egia da azkenean bizitza dagoela eraikita bikotentzat. Aiez aurreko batean irakurri nun Twitterren, etxat erosteko, ni etxa erostea
da auzi bat ere nire guztan zainen. Beste baterako. Beste baterako. Oina, etxeat erosteko aukera bakarra dela bikotea. Claro. Izatea, ze bestela, bikoteke jarkatu. Ze bestela, ezin duzuk bakarrik, ezin duzu aurre egin gastu horiei zuk bakarrik, ez bali makazu kristorako soldata. Karo, ez dezula, nahi da ezin dezula. Ezin duzu. Horren bikotek kidea behar dezu, banatzeko gastu horiek. Bai. Eta horiak horren eta esan dezuna da hori bikotekrazia hontan, familia nuklearran kontzeptutik handatorra. Claro, eske familia nuklearra da pototxo bat dela letxe. Eta hor, sartu behar dugu esku alik eta gehien, eta familia kontzeptue beste modu batea eraiki behar da. Bai. Eta jarri behar die baliabidek beste modu horiek errealak izan daitezen. Ze bestela, hemen gertatzen dena, zuk erabakitzen dezu edo erabaki dezakezu beste modu bateko harremanak eraikitzea, harreman afektibo-sexualak, bale oso ondo, baina eski beti erabaki pribatu bada. Eta horrekiko, gero erabaki behar dezun guzti edo gero hartu behar dituzun erabaki horiek edo egin behar dezun hori, da zure menpe gelditzen dan zerbait edo zure kargu gelditzen dan zerbait, orduan. Gaizketatze bali mazaizu zure errue da. Ja. Eta ez dimali dituzu zure eguneroko horiek arreglau, porque karo, oso zaila da bikote gabeko mundu bat habitatzea, ez? Eta ostras, norma usten dezun bakoitzen ez nola, Batzuk esango lukete estintziorako jokabidea daukagula. Ez baina arrazoizu, agen egon bakoitzateke eskola atzuk erakusteko harremanak nola sortu, ez bakarrik afektibo-sexualak, lagunekin ere bai, ez? Ez dakitzuk zuzera kaso esateko usue? Ez, bueno, urrengo galdera erantzungo dut ez dakit. Ez baina, horitzen dugu, bikote kraziari buruz, eta hori krazia guztien artean, egitura guztien artean, ere sartzen da patriarkatua, ez da? Eta nik duela, ez dakit, noiz, urte bete, edo ikusi nun bideo bat YouTubeen, zen nik bideo asko guzti ditut, gomendiotan, hor. Eta zan bideo bat, emakume bat, edo gazte bat, izan galdetzen, pertsona ezberdinei, ea bereek lehiartasuna hau zuten, berain bikotekiko, ea adulterioa aukizuten, adulterio hitza sorpolita, Eta gizonek, guztiek entzuten baietz, denek hau zutela kontratua eta oiatu zirela beste emakumeekin, baina supernatural. Zero sorprendida. Emakumeek aldiz zauten, ez berek nahiko lehialak zirela, hor ikusten da baita ere badagoela, genero, batzakit, apurketa bat, eta gizon batek aldula, eske oso fuertea zan, gizon zen arazorik gabe, bai, ondo dago, dakitze. Berrintzaile. Karo, eske ez dute zer galtzen. Karo. Beraien statusa mantenduko dute berdin. Gaina da, ai ama, que puto amo. Dauka, ez dakit amante bat, dakala favorita. Daudela bost beratzetik. Claro, bueno, gezurre da, ez gaude bostuen atzetik sekula. Ez, askotan gaina da, bali magoz zuen atzetik handa, bueno, gizon eluen kaso asko izango dira, dirua, sugar daddiak behar dira. Finantziatu nire arropa mesedez. Ez, baina egia dagitu hori jarraitu dela ez, nik superfan errege eta erregina nahiz eta kontra egon, bale? Nidakat monarkia frantsesaren historia osa buruan. Eta errege guztiek edukituzte eta gizena favorita. Favorita. Baina emakumeak eratzuten, ez dakit, eratzuten kargu horik gero bereik eukitzeko botere politikoa, emakumeak ere azkarrak dielako zentzu bat, bueno, aporatuko, baina handere zegaten, eta gaizki ondo ikustazeko neuki bartzen, nun bestela zein frakasadu bat, gaur egun ere aporatu iguala da, ez, mutil bat egin niratu ez dakin horrekin, eta ez da hain zaila, neska bat izan ez gero, agian izango da urdanga bat. A ber, baina eske, neskak ea puta egin edo ez. Claro. Orduan, nahi bani badazu egin, eta jazta, porque izango za puta bai edo bai, orduan, jazta. Ez que da betiko, guk norma minimamente hauste balin badegu, ez? Hortik kanpoa dagona, beti da violentzia, beti da errespetu falta gurekiko, gure egunerokoa zalantzan jarri beharra, berain kasun ez da hola, baina, uste etor, bai planteatu behar deula, ez? Norma hortatik ateratzeko edo heteronorma hori hausteko, kanpoan egon bardana zer da. Porque askotan esaten da, heteronorma utzi nahi dut, baina eske askotan zea zu bakarrik basamortuan urbila da bilena. Quiero decir, zaila da beste jende batekin baita ez, harreman sano batzuk eraikitzea. Bai, eske oso zaila da, azkenan hortan nahi zigaituztelako ere. Osa, nahi ikusten badituko nire edo guztiak baldin badira aita ama, seme alabak eta aita amak nahizta egon baian artean gaizki eta evidentemente dibortzioa beha jaitut elkarrekin ze esango te dute mozten badegu. Hori ikusten ezten baldin bazaituzte iaske ze behatuko ez. Eta eredurren aurka egitea da, lehen esan detena, osea, korrontaren aurka egitea igeri, paretaren kontra ematea, eta gainera egiten baldin badezu bakarrik,
eske txitzen zatez egiten. Noski, osea, nik uste azken finean garrantzitsuena bikote erlazioa eta batez ere balin bada bikote hetero batzatik hor azkenan horra norma gehien reproduzitzen dena, ze hori norma ez. Nik uste hor imarrana hitz egin eta etengabe hitz egin zendan zuen kontratua zuek jartzen dezuena, baina horren barruan sartzea, mesedez, errespetua, bakoitzana, biona, ni errespetatu nazazu eta nire alde egin. Eta hitz egiten den hori balin bada, orain, osea, egiten den kontratoa isilpekoa ez balin bada, horren emaitza edo balin bada gaur egun norman sartzen dena, kontzientek egiten balin bada, erabaki politiko bat da, jazta. Bai. Baino tio hitz egin. Ezi kontua da, isilpean egoten dela jende gehiena. Hori da arazoa. Osea, nik askotan ere kuadriakin, gu kuadrian gea 10 neska, 14, ez dakizen bagean, asko. Baina, osea, askotan hitz egiten deunen da, ostras, zukarreman bat hasten dezunen, ja zuzenen, esate bali badezu, bueno, ja ateratzen aigea, ez, 14 urtekin ateratzen aigea, ja bikotezea, ez, eta daukezu, bikote estatus hori, eta bikote estatus hori daukezunen, ja badakizu nola funtzionau behar dezun, ja badakizu nola harremandu bere zure bikoten lagunekin, zure bikoten gurasokin, baina eski, ostras, ez gea konturatzen, hasiera baten, osea, oain, nik eukina izan detela, igual, zurekin harreman bat, eski, igual bihar beste modu batea dala, eta hemendik 10 urteta beste modu batekoa. Osea, gauzak aldatzen die, tio, osea, gure bizitza aldatzen da, nik ezin dut 16 urtekin nintzen persona iguala izan. Eta eskerrak, ez du inorrak eukin. Baina bikote harremanen oinarrizko elementu horiek ez de guzten eraldatzen. Egia ez doaz aurrera, osea, astentzea modu batean eta beti izan behar du modu hortara. Eta ez duzertan nola izan behar, osea, eske azken hori da, zuk hitzegin, eske isilpeko gondor nik horretu ditut, osea, jomartzea eta esan behar zu, aizu zelan nintzako deno, behen, azanazutzako, behen, apizara biontzako, eske azken finean ere... Eta ez da ezer gertatzen, ez anima bakazu indarrik egiteko munduaren aurka. Hori da. Osea, ez da gertatzen. Ez, baina nik uste, imarratzo saiatu zuetzako berena da nahi iten, eta isilpeko kontratua gintzako ja okerna ez egitea da, okerrena. Eska ez nire bikote kidoi bat, osea, nahizun egin bikotean gauzak. Osea, joan gara, orduan bai edo bai, beskutik helduta, joan gea bai edo bai elkarrekin, betita ni ebarkatu. Ez dugu egingo. Eske ez duela funtzionatzen, nahizue. Baina minimoki baita heteronorma hori uste balin badezu adibidez, pareja irikigotan edo, ez gerai ez da irautza egiten, Ez. Irautza, bakoitzak eraldatu behar du bere barruan, ze aldezueki erlazioareki bat oso toksikoa izan, aldezueki polimaitasuna eta oso toksikoa izan, aldezueki dana oso toksikoa. Eta, bueno, orain, datu gara poragaiz, baina maitasunean bakarrik ez dago fidelitatea o leialtasuna, ez da? Nola ikusten duzu hori adibidez lagunekin edo familiarekin, ze baita ere askotan gizarteak hartzen dugu gure gainean, ez dakit, familia euki behar dugula beti hor jaio geharako, baina hori ere landu behar dan zeu zer da, osea, zuket badezu nahi ez da eukiko. Nik uste, bikotea daukazun momentutik zure leialtasuna izan behar dela lehenengo berekiko. Ja. Ez? Eta gero beste guztia gelditzen da... bigarren plano batean. Bigarren plano batean, eta utzi dezakezula aparte zure bikotearekin leiala balin bazea. Baina nik horra adibidez bai esango nukela adibidez, bikotekiko igual harremana estankatzen den bezala, ez? Osea, hasiera batetik erabakitzen dezuta ematen du hori jarraitu behar dezula. Lagunekin askoz manga antxa gehiago daukegu, ez? Zentzu hortan. Osea, adibide bat. Zu lagun baten iristezea 15 minutu berandugo geldituta zaretenen bostetan, bueno, sin más, ez dau kriston movida. Betikoa. Bikotea dator 15 minutu berandugo, baina pollo montaz. Hori da, baina eske hori da arazoa, nik uste lagunei esan edo aizu, bere bada tratu bat erabaki duguna egitea, osea, ez da... Eta hor bai ez dela hitz egiten. Ez. Bazkago ere, zor diogu bata bezai errespetua, maitasuna, eta hori da lealtasuna da, errespetu minimoa. Bai, eta hitz egin behar da baita ere, osea, porque karo, gure, eske beti da berdina, baina zuetzea zu bakarri, zure zirkunstantzia, zure ingurukoak, eta interdependentzia kontzeptu guzti hori, ez? Baina, karo, lagunekin baita askotan da, pues 16 urtekin geneuken harreman iguala pretenditzen dugu kitza 25ekin. Ez, eske lagun berriak ditut, beste herri baten bizi naiz, beste modu batean bizi naiz, osea, aldatu da dena, orduan goazten baita hitz egitea bain gure arteko harreman hori. Eta bikote harremanetan ez dalin hitz egiten, bueno, igual batzuk bai, baina lagunekin bai ez dela hitz egiten. Bai, totalmente horrekin oso zero. Bai. Eta gainera, enemetan enamorro asko da, esatea, laguna garako betidanik alezula da zer gauza egin. Ez, maitia. Barkatu behar dela dena, ez? Betidanik garako lagunak ez nahi izango nahi betiako zure laguna landu behar dira, harremanak etengabe eta zaindu behar dira. Eta igual bali manez zure laguna, 3 urtetatik, igual 20ekin konturatzen naizela, gilipollas bat. Hori da, eskera bat da, utzi behar dugu eta horri kuadrillakin sartzen askotan, baina, kuadrillako ere utziko bestaterako, oso gena mitxua, maite dut eta, ikusten duan ni jendea.
beti nire mala persona igualekin, eta persona horrek edera, puto kaso egiten, zanet, eske, uftizazu, harreman toksikoa da hori, bai, ez? Baina eski oso zaila da gero hor kanpon aurkitu behar dezuna, Bai. Ze, karo, askotan gertatzen da, zuk ikuste duzu ingurun harreman toksiko bat, eta esatezu, jo, eske ze gaizki daude mono bat, revisatu zurea, eta bi, gero ongo zea zu persona hori atatzen danen harreman hortatik ingo ditu negar guztitan. Edo ze gaizki pasako don hortan, porque, klaro, askotan juzgatzen dugu parekoa, baina gero ez gea kapazak horren ondoren etorri bardan zaintza eta lanketa politiko guzti hori emateko. Tresnak botatzen dizkiozu, baina gero no recoges. Ez da tresnak bota, da presioa, osea, esan, jun hortik. Eta arreglaztu. Eta horrek ez du balio. Claro, horregin barren azken finean da tresnak eduki, baliabideak eduki. Baina babes bat eduki, bero ere bai. Babesa beti supergarrantzua, bizitzan aspektu guztitan. Horrela da. Eta orain jagoaz, gauzaz materialetara, itzen dugu leheno federari buruz uste, bai. Orain zein dugu politikari buruz, politikari fidela edo izan barko ginateke, edo ez, koesioauki, edo ez. Bueno, eraitz. A ber, legebiltzarkide Anderea, zuk agen aldi gozu erantzun bat eman, zuk nola bizi duzu, zure koherentzia politiko eta fieltasun politikoa edo horren eza, edo horren austea? A ber, nik horrezan behar dut, fidelitatea beha dela, oza, kontzeptual den esan dut, superpatriarkala, eta ordu egiten zaita askotan oso arrotza, fidelitatea den ingurun hitzeitea. Eta gero niretzat, leialtasunea adibidez dau superlotuta, ontasunekin. Eta politikan adibidez gizon ona eta leialan kontzeptu da, como, oza, gizonak dio onak, leialak, eta horren kontrakoa, ez? Osea, emakume, justu, arau guzti hori, hauste balin badezu minimamente ere, pues ja, etzea, ez leiala, ez ona. Orduan egiz gaur egun esango nuke, politika gintzan, eta politika instituzionalen batez ere, porque politika gintza asko dagoa da, instituzionalen zentrauko naiz, norma hausten dezula oso gauza txikikin. Hau da, asamblea kolektibo baten hitze hartze balin badezu, ja, zea, como, haze emakume, aiztoa, osea, te estás pasando. Hau da zure momentuan, badezu zozerkaka. Bai. Eta, osea, horra esan nahietena da, ez, politika gintzan nahi bez, emakumea lotzen dela, emakume neurritxu batekin, eta gizona, pues gizon on eta leialakin, ez? Eta orduan usten detor, hautsi bar degula. Osea, arau horrekin hautsi bar degula, eta feminidadea eta maskulinidadea desberdintzeko hori hautsi bar dela. Baina gero, fidelidadekin lotuta, nik hor behin entzunion norbait, eta ez dakit oso ondo, ez nun irakurri nun, ez nun entzun nun, osea, no voy a citarrar nadie. Baina, esatezon, emakume batzan hori seguro, esatezon, gizonak leialak diela politika gintzan, proiektukiko eta antolakundekiko, porque gu proiektukiko gea super legalak, osea, lealak, barkatu. Diela leialak proiektukiko eta alderdikiko badakitelako aurrea begira botere kuota handi bat kopatuko dutela. Hau da, chupamos, tragamos, eta gero lortuko dugu. Baina emakumeken kanbio, tragatze hortan, tragatzen dezu, eta iristen da puntu bandun, ja ezin dezun, porque zure kontra esanak diaina hundik orduan, ja bazoaz. Edo, tragatzen zoazen bitarte hortan, zerbait esaten dezu, ez? Osea, kontra egiten dezu, eta kontra egite balima dezu, ondoren jasoko dezun presioa, violentzia, eta respetu falta zure kontra, izango da aina hundien azkenen ezingo dezun. Ordu, zergatik goaz emakume politikatik? Horregatik. Ezin egulako tragatu hainbeste. Lehenengo duen, hau pasu eraitz. Oso fanagea, txalo bero bat, hau pasu gara zure fanak, eta emakume izatea da oso gogorra, hor zatik gazo impostores sindromeari denbora etengabe imazan berra zarako, beti honena eta etxea honena, ez da? Eta, bueno, zoritxarrez denboraz, larri gabiltza, baina azken borobiltzeko. Gizarte perfektu batean zizango zen gure leialtasun perfektua erlazio batean. Nik uste, zuk esan dezu bezala, harreman perfektu bat eukitzeko, eske beste mundu batean bizi behar gea. Ados? Osea, orain eta hemen ezin da, ez? Orduan, pues, eske esan deguna hitzegin gauzak, eta ezin dara ez ezer, osea, askoz gehiago eskatu, porque onartu behar degun nun bizi gehan, eta ezin gabizi gaur egun inguratzen gaitun guztitikan kanpo. Bai. Osea, lortzen bali madezu super ondo, nik ez dut lortu oraindik. Bale, baina, bueno, guazten saiatzera gure buruak eraten eta hausten, eta patriarkatua dagoela zentzu guztietan, hori ikusten bai, ez da? Bai, osea, niretza da, heteropatriarkatu neoliberala da mierda bat. Eta hor, osea, basura hortan ezingo gea pozik eta ondo bizi, ez? Bueno, postasuna sin más. Baina... Ondo ez. Ez que, ja, hori.
Eta, osea, niretzat tristura eta neke horrekin ezin dugu konstanteki bizi, porque ez dauke inungo logikaik orduan, osea, eraiki bar da beste zerbait. Eta beste zerbait hortan, uste dut badala garai baita interdependentziatik baita eraldatzen hasteko gauzak, eta auki bar degula ez, pues maitasunan inguruko beste kontzeptu bat baleike, eta harreman perfektutaz nik ez dut itzengo, porque marronazo da. Baina, ulertu bar dugu hartu eman hoiek nola eraiki nahi ditugun, eta batez osea, ondokokin ze sostengu eta ze osea, eraikuntza bat behar degula elkar zaindu alizateko eta elkar sostengau alizateko. Eta nik hor bai esan nahiko nuke, eta ja bukatzen dut, behar degula arrazoi gutxigo, porque arrazoia da superpatriarkala, eta behar degula askoz emozio gehiago. Osea, emozioetatik umargala aurrera eta mamarrazio gehiago. Intensa, drama queen, hori da. Bale, oso ados gaude. Eta horrela, gora Goierri fagota. Eta, bueno, eskerrik asko neskak, hau izan zoragarria. Eta, bueno, kamarako entzuleak eta ikusleak, urrengo arte. Ale, aio.